hasiko gane duzue. Bueno, ezoizko eta urgentziazko osoko bilkurako deialdia bidali izan atzo. 2023ko azaroaren 9an, arratsaldeko 8 eta lanenetan, esan bezala ezoiko eta urgentziazko bilkura ospatzeko, hurrengo gai zerrendarekin, 3 puntu atzo gelditu ziranak txertatzen dire, eta hasi aurretik urgentzia bozkatu behar dugu. Beraz, bueno, urgentziaz bilkura ospatzeko aldeko bozkak. Bai. Aurreko legealdian inoz egin dugunean prozedura hori da. Lehenengo puntuarekin jarraitzen badugu, 2024ko ekitaldirako ordenantza fiskalak onartzea, eta horren arira, atzo pixkate hasi nintzen labur biltzen zertzuk eta planteatzen diren. Komentatu gendun, zergetan, batez ere 3,5 planteatzen dela ogasun egiezinen gaineko zergan, eta hor dokumentazioan ikusten dire zertzuk eta aldaketa planteatu diren berdez eta dagozanak testu legalak, eta gero 3,5 aplikatzea zuzenean indizei. Gero bigarrenean, hau litzateke ekonomi jarduen gaineko zerga arautzen duen udal ordenantza fiskala, eta hor planteatzen dena da, komentatu gendun ez da, kokapen indize batzu dagozala, eta kokapen indize horiek 3 dire. Orduan, bakoitzari 10 bat gehitzea. 3. geldituko litzateke 1,3an, bigarrena 1,4an eta lehenengoa 1,5an. Horrengoa, litzateke, trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zerga, eta hor, batzordean komentatu zen, ez da, 3,5 beharrean, bira jeiztea, eta datorren urtean beste 2 bat gehitzea, orduan, hori da planteatzen dena, eta bakarrik da, bat aulan, 2 gehitzea. Gero, laugarrenean plusbalian argitu gendun batzordean, 7 mantentzea, kasu honetan, txosten teknikoek aditzera eman zutenaren arabera, hori 2 basuago gendela eskualdearekiko, eta 174 bat Bizkaia kontutan hartuta. Orduan, 7 hori. Eta gero pasatuko ginateke 7. Ordenantzara, eta pantailatxoa ipiniko dugu, 7. da, mirik handiena deukona. Hemen planteamentua komentatu nebanez atzo, eta batzordean komentatu izan duguz, aipagarrienak, etxe guztitara heltzen diren 4 tasak, 4 tasa garrantzitsunak, ura, estolderia, saneamentua, eta bestea, 4. Zaborrak hori da. Horietan, 3,5 aplikatzea, eta gero, nabarmenena eta aldaketarik handiena dakarrena litzateke kirol zerbitzuen atala. Eta, pixkate ikusteko, atzo komentatzen genduzan aldaketak edo, momentutxo bat, hau da 7. Nabilen.
zazpi, bale, hemen zenik dekat bat zuentzako prestatu dudana, hauxe, bale. Hau aldaketa normala da, orka epigrafean, gogoratzen bazarie, egoan etxezetzeko laguntza zerbitzua. Hori desagertu egiten da, eta etxezetzeko janari zerbitzua zegoen azkenengoa. Orduan, utxune hori beteteko, pasatzen da K epigrafera. Orduan, K epigrafe horretan, baina goiburua txertatzen da, gero gainontzekoak mantentzen dire batzordean komentatu genituenen arira, aplikatutako igoerekaz, proposamen teknikoak eta sartu diranak, dana dago berdez jarrita, hori, batzordeko dokumentuan agertzen den moduan, eta gorria, horrengoa, hemen, komentatu gendun batzordean, zelan teknikoek komentatzen ziguten, igual garrantzitsua zala bi saiotik aurrera astean txertatzea aukera hori, hainbat erabiltzaileek agian nahiko zutelako bi sesio baino gehiago astean egitea, eta horientzako prezio txikitxo edo bajutxoago bat ipintea, eta naizta kasu honetan 3, 4 edo 5 egin, prezio hori ordainduko lukete. Azkenean pixka saritzeko, hainbat saio egiten dutenei, bale? Eta gero hurrengo aldaketa, berez ez da aldaketa, da hobeto ordenatzea edukia. Eta kiroldegiko kantza egoan hemen sartuta, hauen artean, hor uretako ikastaroak, jai egunetako kirola hortartean egoan, eta bajatzen da kiroldegiko kantza goiburua dagoen zer honetara. Hemen dago sartuta egun erdiko alokairua eta egun osokoa, orduan ja, badanak bateratuta. Hori, eta gero azkena, hemen, kuoten aldaketak, bi abonatu mota gongo direnez, kuotetan partaide direnek aukera izan dezakete edozein momentutan abonatu izatera pasatzeko. Orduan, urtean zehar aldatu nahi badute, jasotzea aukera hori, eta gero ere, diferentzia ordaintzeko aukera. Hori da. Eta gero bukatzeko, batzordean aipatu genduna, begiratu beharra egoala, zelan azaltzen zen etxezetzeko janari zerbitzua, eta aipatu neban, portzentai batzuk egoa zala, eta komeni zala argi eta garbi gelditu ziten zera, nola banatzen den edo tramoka, zelan planteatzen den ordainketa. Eta horregaz, hobeto argiago gelditzen da, lehenengo tramoa dala 150, hau da, lizitazio prezioaren 150, urrengo tramoan 170, eta hirugarrenean 195. Eta 100 ordaindu behar da bena da lizitazio prezioa. Momentu honetan 7,40 dagoena. Eta gero hemen komentatu gendun, kasu honetan idazkaritzatik egiten zen proposamen bat, dokumentuak, ziurtagiriak eta emititzerakoan berrikuntza bat sartzea, eta horrek ekarren kulturarloko atala ezabatzea. Baina, birpasatzen, atal txiki hori, liburutegi karneta berrizteko galdu edo ondatu bada, 2 euroko zenbatekoa kobratuko zaio titularrari. Hori mantendu egin behar da bai edo bai, baina ontzekoa ezabatu egiten da, baina hori bai mantendu behar da. Horrek lirateke 7garrenean dago zanak. Da gero 8garrenean, horrez dago
aldaketarik, planteamendu berdintxua dire. Orduan, bueno, ez dakite... Bueno, hemen apurat batzordien esan gendun ez, da horreko urtietan be esan itzen dugu, kongelazioak arrisku bat eukiela, eta gu agertu gara igoera zatikatuen parteide izin gara, ez da holan emon, eta oin teknikarien txostenak eskatzen dabe igoera esanguratsu bat. Alor batzutan, 10%-ko igoeri eskatzen dabe teknikarizek. Guretzako, ikusti eselan plusbalietan adibidez, inguruko eskualdeko herrizekin, 120 pikuko aldie dauen, edo herrialdiei behitute 174 bat azpitik gau esan, harri garri zeiteako. Eta oin, 130 bat igotie, guretzako askotxo da. Baina, horretzen dugu, igoerak enbidiela, bestela zerbitzu batzuk arriskuen ipinileik ezelako. Hori ikusitekuk eskaera batzuk ingen duzen, eta gehienak onartu duzu, ez danak esatearen, batzuk ibilgailuen tasie 130 bat barik, 2 bat igotia aurten eta beste 2 bat izti datorren urterako onartu duzue, kulturarako obarizek sortzie onartu duzue aztertzeko da, baina onartu duzue bentsat sortzeko bidien ipintie, onartu duzue aterpetxeko batez behu umiei kultura eta kiroletarako bidie zabaltzi, ez dakik hor bezelan hori aztertzeko dau. Badie, guretzako gauza posgarrez edi, ez? Gure helburue berriztar zaurgarrizenak bentzat apurat aldan neurrizen besti delako. Gainera eskatu gendun bebai, obarizek jasoko dagoen triptiko bat ero sortzie, herrizen, eta gero, sare sozialak ero dana dalakoek erabiltie, herrizen publizidade emoteko, hori baiezko moduen jaso gendun, ustot beste batzutan behin izan dela. Gero dokumentuen ikusten dugu sakatz batzuk, dauz esati batzuk euskara guztiz euskaratu barik, hauzuetako atalien hor agertzen die San Lorenzo eta Saiobente agertzen die, bizik agertzen die, ez dakit hor akatzen bat dau. Esatie, gu esko izela alde botaten, ez talako gure dokumentuek, guri guztokakun parte hartzie dokumentu horren sorreran, eta ez dokumentu bati egarpenak egiten. Orduen, horregaitik ez dutzagu aldeko boski emongo, baina ez dugu trabarik ipiniko aurrera urten duten. Ez, pixkate labur bilduta ez da, hor komentatu duzu nolabait izozketek ekar dezaketena, ez da, hori gu oso konstiente gara horretaz, eta txosten teknikoak 110 planteatzen dabe. Epeni duzun adibidea ez da agian egokiena egon daitezke beste batzuk, ez dinotez ez, baina ez da egokiena, ze badakizu hor, plusbalien arira egon zala, zer juridiko bat, eta epaitegitan egon zan kontu hori, orduan aldunditik bota eben zera, proposamen teknikoa, juridikoki saiesteko, epaitegitan egoana, orduan, momentu horretan, zer aplikatu, zelan aplikatu, udaletan bez genekien, indikadoreak, urteak, bestea, eta hortik erator daiteke pixkat alde hori. Bestelakoetan, egia da, igoeratxo bat planteatzen dela, guretzat ez da horren beste, ze, eskualdeko datuak ditugu, herri-zerri, eta badakigu zegoeratan gagozan, eta, familientzako, eta esan leban, kasu honetan, familia ertainentzako urtean kontutan izan da zaborrak, stolderia, sanamentua, ura, ibilgailu bataz besteko etxeko, eta ibia dira 18 euro. Hori da, etxe bakotzak ordainduko lukena, baina etxe ertain batek. Gero, ibiaren araberako errealitate desberdinak egon daitezke,
etxe handi bat dalako eta etxe handi lez, ibi gehiago ordaintzen dutelako, ordaindu beharko luketelako, bale? Baina hori litzateke, 18 bat euro bataz besteko famili ertain batek ordaintzea. Orduan, eta eskualdekin alderatute, gelditzen gara, gainontzeko herrien azpitik, jakin gabe herri horiek zer egingo duten aurten, tasa eta zergekaz. Ez dakigu zer igoko duten herri. Badakigu, gelditzen garela, herri txikerretatik urrengo. Hau da, Izurtza, Mañaria, Maiabia eta Garairen ostean kokatuko gineke presio fiskal alorrean. Gainontzeko herriak gure gainetik egongo lirateke. Eta, batzuk diferentzia txikiago egin, beste batzuk, aitzelesko diferentziarekin, hiriburu moduen hartu aldo guzalako, eskualdeko hiriburu edo. Baina, uste dugu jasangarria dela, eta, datorren urtera begira ere, zeinbait tasa eta zergei, igual jarraipena eman berko diegu, igoera txikiekaz. Orokorrean hori litzateke. Ez dinogu etzanik egon bihar, eta, holan bada, ez dugu datuek aztertu inguruko errezekin, holan bada, ondo, baina igual igez bat igon alzan, gure progresinu hori da, ez itxarotia iruterdi bat igotera, bi urtez zer egon barik egon garen nien, hori da. Bale, buskatzera ingo dugu, ordenantzen aldeko boskak, abstentzioak, bigarren puntuan dugu Berrizko udaleko langileen ordainsari igoera onartzea, eta hor badakizue 0,5 planteatzen dela. Datorren urtean ez dakigu gutxi gora bera badakigu zein izango den planteatzen den igoera, baina hori badakizue estatuak onartzen dituen aurrekontuekaz plazaratzen dela, orduan hortik aurrera datorren urtean aplikatu beharko dugu, ordengoan ja gelditzen zen 0,5 hau aplikatzea, eta dagokigu onartzea, ez da. Orduan, igoeraren aldeko boskak. Badakigu ez dela gure esku erabaki hau hartzi ero, baina langileek ez zekizen, langileen ordezkarizek ez zekizen ezer. Igual komunikazio bat, bide bat zabaldu biko da, eureko ezinlik zerrein honen inguruen, baina ez dakit. Konsulta batzuk egin dugu eta ez zeukien honen barri. Nik korreotxo bat botan otzen egunien bertan, hori egize da egunien bertan botan otzen korreotxo bat, eta ondeko guzenez beste gai batzuk tratatzeko, tartean. Eta bategaz lortu neban berbaitea telefonoz, eta egunean bertan bilkura aurretik ja ekien 0,5 igoko gendula. Hori bai, horrela da. Hirugarrenean, 2023 lanpostuen zerrenden aldaketa onartzea, eta batzordean komentatu gendun. Maiatzean onartu gendula kontratazio gida bat, eta kontratazio gida horretan aipatzen zen, batez ere arlo zehatz baten, esango dutzuet, hor administrazio elektronikoaren aplikazio eta garapen sistemak ezartzeko, hainbat eragileekin batera, beste Bizkaitik, gero horre ekipo eta zerbitzu informatikoak eta datu zerbitzuak erostea, alokatzea, arlo guzti hori kudeatzeko, gaur egun hemen udaletzean jakitunena
zazpigarren lanpostua dukon langilea da, eta bueno, planteatu genion berari, funtzio horiek hartzea, jasotzea, eta bueno, berak baiezkoa eman digu, baina horrek dakar logikoki valorazio ekonomiko bat, funtzio horien arabera, eta hor, idazkariak egin dugu pixkate valorazioa, berari ere helarazi zaio zein den valorazioa, eta badirudia ados dagoela, eta bueno, badakargu logikoki onartze aldera igoera hori, planteatzen da espezifikoan 1.670 euroko urteko igoera. Bueno, honen harira, aldeko bozkak. Honen harire, 2020 uste dut onartu gendula beste errepeten beste moldaketa bat izan, eta langile bi kategoria berdinera pasau ziren, eta funtzio berdine betetzen da bez, baina komplemento espezifiko ez deke berdine. Hori zergaitik dan, ero zergaitik ezin dan berdindu jakin daiteke, ero... Bai, zergaitik dan, 2004an egin zen balorazioaren ondorio bata. 2004an egin zen balorazioan lanpostuen araberako balorazioa egin beharrian bebai kontuan hartu zen ze pertsonak eta zelako titulazioak eta akreditazioak sakaten eurak pertsonak eta orduan hori egotzi egin zioten lanpostuari. Berez eta hor desberdintasun bat emon zen. Komplemento espezifiko, horren ondorio izan zen, komplemento espezifiko desberdin bi eratu zirela, bi plaza desberdinetan. Ez horietan bakarrik, egon dira alakuak, eta daude alakuak gaur egun intarrean dakagun lanpostuen zerrenda. Gauza guzti horiek eguneratzeko egokiena izango zen, eta valorazio espediente bat irekita dekogunez, RPT berri bat eratzia valorazio berriarekin. Eta hortan datza, ez da aldatu da zelako hainbat gai pertsona desberdinenak, lanpostu desberdinenak, desberdintasunak eragiten dituztenak, eta egin beharko zanan ere ustez da RPT bat berria egin. Ez hasi, hemen bat aldatuz, beste bat hemen aldatuz, eta bar. Eta hori izan da pizkate arrazoia. Baina, arlotik planteatzen badut horren azterketa egitea, egingo da. Baina hori izan da batez arrazoia. Ez dut, sorpreseik eragingo, 15 eta 16 lanpostu ediela uste dut gabizenetaz? 2008an kategoria bardinera pasau izan ziren. Bai, indarrean zegoen lege batendi egokitzeko. Beste pertsona hori ez da bardina 2008an eguen eta orain duen ez da bardina. Ez da berdina, bai, klaro, bai. Beste gantzinatu zen nahiko gehiago duka, desberdina izate ez dut nik ustean hori konponduta duela. Beste gauza batzuk moduan konponduta ez da zenak, eta nik uste dut partzia jarri beharrean egin beharko zana zen valorazio berri bat. Ez que honek ez da, kategoria bardina dela, lan bardin egiten da, de hecho, txanda gara Bai, lehen bebai, baina 2004an bebai. Hori ba, Betidanik, bai, betidanik. 2008an bai. Bai, betidanik. Ez da alde, atzo harri dute ditu, nik uste da hori konponduta duela. Horretaz hitz egingo dugu aurrerago valorazioa, ze prozesutan gelditu zen, eta bar. Eskerrik asko.